COVID-19 izurriak hilgarritasun tasa altua utzi zuen Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako zahar-etxeetan. Kutsatutako 5 adinekotik bat zendu zen gaitzaren ondorioz. Kutsatze eta heriotza horien inguruko datuak bildu ditu Eusko Jaurlaritzak txosten batean eta hilgarritasun tasaren eta zentroetako langile kopuruaren arteko lotura berretsi du. Beatriz Artolazabal Berdintasun eta Gizarte Politiketako sailburuaren arabera, baina txostenaren ondorioak ez dira hain argiak, sistemak ondo funtzionatu zuela adierazi du. Interpretazio partzialen eta apriorismoen aurrean, argitu behar da, zentroen izaera publikoari edo pribatuari buruzko datuak ez direla eztabaida ezinak. Nolanahi ere, datuek erakusten dute, zentro pribatuek ez dituztela sektoreko gainerako zentroek baino COVID-19 gaineraiotza maila handiagoak izan. Irmo ziurta dezakegu, hartutako neurriak egokiak izan zirela, egoitzetan kutsatzeak saihesteko. Kaixo guztioi, eguerdion, ongi etorriak gurean gaur magazinera. Urriak 20 ditu gaur, osteguna da. Pandemia piztu zenetik, 3 urte bete eta hilabete gutxira, egindako azken azterketek agerian uzten dute, lehen olatuak hilkortasun tasa altua utzi zuela adinekoen egoitzetan. Zahar-etxeetako langileek aspalditik ari dira lanbaldintzak hobetzea eskatzen, ratioak handitzea ere eskatzen dute besteak beste, zerbitzu duina eskaintzeko baldintza ezinbestekotzat. COVID-19ko heriotza tasa adinekoen egoitzetan azterlanaren berri ematen izan zen atzokoan, Artolazabal sailburua duela gutxi entzun berri dugu Eusko Legebiltzarrean bertan, eta Euskal Herriak Bilduk eskatuta egin zuen hori. Nerea Garzia, konta iguzu. Laster 3 urte beteko dira pandemia hasi zenetik eta ikerketa baten arabera, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako zahar-etxeetan kutsatutako 5 adinekotik bat zendu zen koronavirusaren ondorioz. Beatriz Artolazabal sailburuak aurkeztu ditu COVID-19ko heriotza tasa adinekoen egoitzetan 2020-2021 azterlanaren datuak EH Bilduk eskatuta. Txostenen bildutako informazioaren arabera, 2020ko martzotik 2021ko irailera bitartean, zentroetan bizi ziren 8.377 pertsona kutsatu ziren eta 1.680 hil ziren. Eskerrik asko Nerea, atzokoan Legebiltzarrean Eusko Jaurlaritzaren txosten horrek emandakoaz aritu ziren, aipatu bezala Beatriz Artolazabal sailburuak adierazi zuen, sistemak ondo funtzionatzen zuela, egoki jokatu izan zela, naiz eta txosten horrek argitara eman ratioen ratio gutxi horiek izan zirela lotura izan zutena heriotzekin, eta hala erantzun zion atzokoan Artolazabal sailburuari Nerea Kortajarena EH Bilduko legebiltzarkideak. Jaurlaritzak, zure sailak Artolazabal sailburua ez du beste batzuetan egiten duen bezala, honen inguruko ezer publikatu, ez. Zergatik, agian, hilkortasun aldagaien artean badirelako batzuk, zuen esku daudenak, ez? Zuek nesku zegoen horien inguruan neurriak hartzea. Horixe, atzokoan Eusko Legebiltzarrean aritu ziren hitz egiten COVID-19aren hilgarritasunaren inguruan. Eta osasun gaiekin jarraituta, Donostiako onkologikoko paziente eta erabiltzaileek zentroaren desintegrazio egoera salatu zuten aurreko asteburuan. Enpresa batzordarekin batera manifestazioa egin zuten larun batean Donostian, Osakidetzan erabat integratzea aldarrikatzeko besteak beste, eta zentroko pazientea eta erabiltzailearen batzordeko kidea da Sandra Barkaiztegi. Eguerdion, Sandra. Eguerdion. Aipatzen dugu, ezta? Aurrekoan egin zenutela protesta hori, zu ere pazientea zaren einean, nola bizi duzu onkologikoaren egoera? Onkologikoaren egoera bizi dugu kezkarekin. Zergatik ikusi izan dugu, eta aldaketa batzuk izan direla, eta aldaketa horiek ez dugu sentitu paziente bezala onerako izan dianik. Eta adibide bezala badaude etxe batzuetan, eta ez dut nire kasua kontatuko, nire lankidearen baizik atzo bertan hitz egiten izan ginalako gai honetaz, berak 10 urteko tartean eduki du 2 esperientzia oso hurbilekoak.
Oain dela 8-10 urte amagin arrebakin izan zuen esperientzia, arek minbiziarekin zeukan, eta onkologikoan hartatua izan zen hasiera batetik bukaerako askartasun batekin, eta baita ere ondorengo urteetan izan zituen beharrak, bertan urgentzitako zerbitzuan hartatua izan zen. Beraz, bizi izan zuen behar guztiak bertatik hartatua izatea eta horrek ematen duen segurtasunarekin eta ematen duen askartasunarekin. Berriz, oain semea dauka minbiziarekin. Eta kasu hontan, gertatzen ari zaiona da, askotan guk esaten dugun aldaketa hori. Berez, gauza batzutarako onkologikoan hartatua izaten dela, beste ospitalean, eta justo aste hontan izan duela, bera dauka pankreaseko minbizia, eta egun batean horitxu egin zen bera ikusi zuenean, kezkatuta joan zan urgentzitara. Han esan zioten, onkologiako pazientea zenez, ezin zutela bertan momentu hortan hartatu, eta hurrengo egunean onkologiekora joatea. Beraz, hor, askaltzen da. Eta guk ez dugu esaten, uste dugu, mediku guztiak eta berdin ona direla, eta garbi dago, zentzu horretan gu sendatzen garenok, ondo egiten dituztelako lanak. Baina, hortik, ikusten dugu beharrezkoa dela onkologikoa, lehen zentro hori, eta hasieratik bukaerara edo hasieratik behar duguneraino bertan hartatuak izan garen horretan. Bai, horregatik aldarrikatzen duzu, zentro integrala izatea eta bertan egin ahal izatea prozesu guztia, batzuetan gertatu izan den bezala aurreko urteetan, komentatzen zenuenaren arira, egun berean egin daitezkela hainbat proba, eta horrek ere tratamendua ez duelako luzatzen izan ere minbiziak detektatzeko eta tratatzeko baldintza bat behar baldin badu horixe da askar jokatu behar izatearena, eta ez dakit orain baldintza hori betetzen ari den onkologikoan. Ez, ikusten dugun ez da betetzen ari, eta ulertu dezakegu integrazio prozesu hontan hainbat arazo eta egotearena. Baina uste dugu ezin dela eman langileek pairatzen ari diren ezintasun edo ez jakintasun egoera horri jakin gabe beratzen izango da hemen pixka batera. Horrela lan egitea oso zaila da. Gero, eraikina bera erabilia dagoela, garbi dago. 100 horietik 50 gela 100 daude, eta bakarrik 110 edo dago okupatuta. Hor, azken puntako eta egin diren inbertsioarekin kirofanoak adibidez, erabili gabe daude. Eta gauza guzti horiek, erabaki horiek ez dituzte bertan hartzen, baizik eta beste lekutan hartzen dira, eta guk horregatik esaten diogu sailburuari edo erabakiak hartzen dituztenari kontutan hartu dezatela zer bete izan duen onkologikoak orain arte, eta ze behar dauden eta hori aurrera eramateko. Berrartzeko onkologikoak lehen zen hori. Eta zer egozten diozue onkologikoak urte luze hauetan izan duen bilakaera? Barkatu? Zeri egozten diozue, aipatu duzu lehentxeago duela urte batzuk onkologikoan tratamendu hori integrala bazela, orain hori ez dela hala, zeri egozten diozue aldaketa hori eman izana? Suposatzen dugu integrazioan barren hortan ematen ari diren pausoek eta erabakieri. Guk patxa ere, zela ere, dakiguna da, ekiko daukagun, doze jasotzen dugun. Guk aldegun ate guztiak joko ditugu aurrera eramateko eskaerak. Eta jotzen dugu atea da alde batetik Kutxa Fundaziora, eta esaten diogu Kutxa Fundazioko parte izan nahi dugula, eta Kutxa Fundazioak eta Osakidetzak egiten ari den integrazio prozesu hontan parte izango garela, zatik uste dugu pazienteak usatuko daukagula, eta orduan parte izan nahi dugula. Eta onkologikoko zuzendaritzari ere esaten diogu parte garela, zergatik, beraiek
ez gaituzte partetza hartzen edo ez dute sentitzen gu ala izaten geanik, zergatik gu eratu ginean behar bat ikusi genulako. Guk gure prozesuan izan ginenean ikusten gendun bazegola batzorde bat, pazienteen batzorde bat, eta gutako batzuk area deitu genuen, zergatik paziente aktibo zen gare, eta orduan uste dugu lanketa horretan lagundu behar genuela. Eta hortik eratuta zegoen, eta onkologikoan eratuta zegoen pazienteen batzorde horretan ez genuen erantzunik jaso. Horregatik beste bat eratzea erabaki genuen, behar hori aurrera emateko. Zuzendaritzarekin harremanetan jartzen geranean, adibidez, itxi dizkigu ateak aretoa erabili ahal izateko, eta orduan, diferentzia hori zergatiak ere jakin nahiko genituzke, ez? Lehen zegoen batzorde bat, nun kartela jarri eta alfombra gorri batekin hartu zuten batzorde hori, eta gaur egun gureari ere erantzuteko ere zailtasunak eta beraiekin komunikatzeko zailtasunak ditugu. Beraz eskatzen diogu parte bezala ere gu hartzea. Hori esek beraz aldarrikapenak Donostiako onkologikoa berriro ere integrala izateko eta Osakidetzan ere integratua izateko. Eskerrik asko Sandra gurean izategatik. Eskerrik asko zuei aukeragatik. Eta ekonomia gaiei helduta, Bizkaiko metalgintzako langileek protesta egin dute berriz ere lan hitzarmena berritzeko eskean. Ura erdiesteko negoziazioak ez dira eraginkorrak izaten ari oraingoz, eta sindikatuen eta patronalaren arteko tentsioa nabarmena da oso hala, aldarrikapenak ez dira eten, ez da lanuzteak ere. Gaur are gehiago gaiztotu da giroa, Ertzaintza gogor hartu zaie Tekunin enpresaren atarian protestan ari ziren langilei, eta bertan izan da Aiara de Horreta lankidea. Eguna argitu aurretik Bizkaiko metalgintzako langileak Tekuni enpresaren atarian elkartu dira. Izan ere, Ortuiako enpresaren arduraduna da Tamara Jague eta bera da FEMeko presidentea. 10 langile elkartu dira hemen Ortuellan eta patronaren jarrera salatu dute. Gainera sindikatuek salatu dutenez Ertzaintza oldartu zaie. Tekunira etorri gara kontzentrazioa egitera, batik bat, satu nahi dugu Ertzaintzaren jarrera, kontzentrazioa oso pazifikoa izan da zentzu guztietan, eta bestalde Ertzaintza beti ere Eusko Jaurlaritzaren esanetan, beraien interesak eta patronaren interesa defendatzea etorri da berriz ere, ezta? Hortaz hori satu nahi dugu, eta borroka jarraituko dugula hitzarmena berritu arte, Bizkaiko metal hitzarmena berritu arte. Bizkaiko metala! Borroka! Gaur hemen ikusi duguna da Eusko Jaurlaritzaren eskaintza metaleko langileentzat bortizkeria. Guk ekimen pazifiko bat egin dugu eta beraiek beste modu batean etorri dira eta ez pazifikoa, ez baketsua. Ekonomiarekin jarraituta, aste honetan Eusko Jaurlaritzak baimendu du Arabako mahastiak sormarka berria. Behin-behineko baimena den arren, izendapen berriak iritzi kontrajarriak eragin ditu aldagoeneko Arabako Errioxako upategi txikien artean eta baita politikoki ere Nerea Garzia. Hala da, zenbait erreakzio eragin ditu aurrera pauso honek, batik bat Errioxako kontseiluan. Izan ere, kontseilua bihar bilduko da eta honen inguruan eztabaidatuko du. Bestalde, Abra elkartea, Eusko Jaurlaritza eta Arabako Foru Aldundia elkartuko dira hurrengo astean araudia eta estatutuak onartzeko. Baimen honek estatuan merkaturatzeko ahalmena ematen die, ardoak Arabako Errioxa sormarka barruan zabaldu nahi duten upategiei. Hala ere, hau ez da ibilbidearen amaiera, oraindik Europatik baimena ailegatu behar da. Foru Aldundiko diputatu nagusiak Ramiro Gonzálezek aurrera pauso honen balorazioa egin du Foru Gobernuaren ostean egindako prentsaurrekoan. Es un proyecto que respetamos, como respetamos cualquier proyecto empresarial que cumple con la legalidad vigente. La posición de la Diputación Foral de Álava es que lo mejor para Rioja Alavesa,
lo que aúna más voluntades, lo que genera un mayor consenso en Rioja Alavesa, es la creación de una denominación de origen Rioja Alavesa bajo el paraguas Rioja. Gauzak horrela 2024ko uztak babestutako jatorri deitura izango du, baina hori egia bihurtu baino lehen estatutuak onartu behar dituzte. Horretarako berehala Eusko Jaurlaritza, Arabako Foru Aldundia eta Abre elkartea elkartuko dira eta onartuko dute sormarka berriaren araudia. Da baimen provisionaloa da eta Europaren azken erabakiaren zai geratuko da. Bestalde ikusteko dago zer gertatuko den Errioxako kontseiluak eskatutako upategien eta maaztien esklusibotasunarekin. Ez dakigu hori legala den, ze gaur egun kontseiluaren barnean kabaren zera beste marka bat dago eta ez da normala, hori ez dakit guri iruditzen zaigu mendeku antzeko gauza bat zentzu gabekoa. Norberak bere upategiekin eta bere mahatzekin nahi duena edo alduena edo berak kudeatzeko modua aukeratu aldu. Abra, Arabako Errioxako upeltegien elkarteko upategi eta maazti zain batzuk dira sormarka berrira aldatzeko prest daudenak, baina Bruselatik azken oniritzia iritzi arte ez da jakingo zehazki zenbatek emango duten azken pausoa Errioxako sigilua usteko. Euskal Autonomia Erkidegoan etxerik gabekoen kopurua bikoiztu eginda 10 urtean 5.000 dira gutxienez Eustatek argitaratutako txosten baten arabera. Ostatu zentroetan eta jantoki sozialetan hartatutako etxerik gabeko pertsonak bikoiztu egin dira azken 10 urtean, esan bezala 1000 pertsonatik bik gutxienez ez dute etxerik, eta etxerik gabeko pertsonaren profila gizon atzerritarra da, 18 eta 40 urte artekoa, ezkongabea, 2. mailako ikasketak dituena, eta langabezian dagoena. Bilbo da, egoera horretan dauden pertsonen kopuru handiena duen hiriburua, Euskal Autonomia Erkidegoko handiena ere bada. Emakumeak 120 inguru dira, aterpetxetara edo jantokietara joaten direnak kontuan hartzen badira, baina indarkeria matxistaren datuak kontuan izan da, askoz gehiago izan daitezkela ohartarazi du Eustatek. Eta Nafarroako administrazio auzitegiak bertan bera utzi du euskararen ezagutza eskakizuna, Orkoinengo udaleko 9 lanpostu eskuratzeko nahitaezko baldintza gisa. Gainera, euskara merezimendu gisa baloratzea ere baliogabetu egin du, aginduzko ezagutza eskatzen ez zaien lanpostu guztietan. Ez da Nafarroako administrazio auzitegiak erabaki hori hartzen duen lehenengo aldia. Eta Nafarroan bertan ere, Larragako guraso talde batek D ereduko lerro bat irekitzea eskatu dio Hezkuntza Departamentuari. Eskariari erantzuteko beharrezko neurriak hartzeko eskatu diote gobernuari, behatokia eta sortzen eragileen babesarekin. Gehiago balio du. 1000 egiten duten apurbanak, batek egiten duen 1000 baino. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amespat nire nahi ala baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta oean sartzean. Egin ginen bizitzan ekabe, nortasuna. Nafarroko Hezkuntza Departamentuari ozen eskatu dio, ozen eta argi, euskaraz ikasteko eskubidea errespetatzeko. Eta euskaraz ari garela, alarma gorria piztu du Ipar Euskal Herriko AEKak. Prekarietatean bizi direla salatu dute langileek, eta helduen euskarazkuntzarako erakunde publikoek ematen ez dituzten laguntzak langileen lanzariekin konponsatzera behartuak direla salatu dute. Gaur nahi izan dugu gure egoera plazaratu, arazoa da gaur egun AEKako langileak prekaritate handian bizi direla eta hori ditxigirela mugar batera eta nahi izan dugu plazaratu gure egoera. Orduan, hau nundik etortzen da, nahi baduzu hizkuntz politikak laguntzen dituelarik erakundeak, laguntzen alditu helduen euskalduntzean, laguntzen alditu bi aldetan. Ikasleak lagunduz
eta beste bada egitura laguntza. Zenbakiak gardentasun oso aurkezten ditugulako eta uztailean ere hala egin genuen, argazki garbi bat erakutsi genien, eta beraz gure egoera ulertzen dute, kontua da beraiek kutsak dituztela, beraiek EIEPek jasotzen duen dirua, gero hori berbanatua da Ipar Euskal Herriko egituretan, eta orduan ez dute diru gehigarririk hor, eta hori da gure hor pareta baten kontra gira, zeren gu defizitarioa izanen gira hemendik aintzinera, eta hor baliabideak behar ditugu, erran bezala guk doakotasuna aldarrikatzen dugu, eta hortarako instituzio publikoen aldetik diru laguntzak behar ditugu, beraz gure kasuan peri diru gehiago eskatuko. Eta kultura lorrean Patxi Zubizarreta da aurtengo Agustin Zubikara sariaren irabazlea. Eta gaur ostegunero legez musika zuzenean saioa edukiz beterik dator. Gaurkoan Ode rapero eta musika ekoizlea musika zuzenearen saioaren protagonista izango da, eta horrela azaldu digu gaurkoak eta karrena Koldo Otamendi aurkezleak. Gaurko musika zuzenean telebista saioan Odei egitasmoa ezagutuko dugu. Urteak atzera, Bizio taldean ezagutu genuen Odei Barroso, eta gaur egun bere bakarkako bidean dabil, Bizio atzean utzita, Odei izenpean eta terapia diskoa besapean. Bizio taldearekin iraupen luzeko 3 disko argitaratu zituzten, guztiak autoko izpen bidez eta beraiek kaleratuak. Euskal Herrian barna aritu ziren kontzertuak eskaintzen, dozenaka, Gaztetxe, Areto eta Txosnagunetan batez ere. Eta gaur egun rapa lantzen ari diren musika talde askorentzako erreferentzia dira eta izan dira. Behin taldea deseginda bakarkako bideari ekin zion Odei Barrosok, Odei bezala taularatu hemendik aurrera. Odeiren lehen diskoa terapia izena du, eta disko hori ezagutzeko Baiona txikiko kaletatik zehar aritu ginen, paseoan. Musika egoeraz aritu ginen, disko sorkuntzaz eta gaur egun musiko ulertzeko maneraz ere. Berak sortu ditu disko honetako 15 kantuak, eta berak sortu ditu bai hitzak eta bai baseak ere. Bide horretan gauez landu izan ditu baseak, ordenagoia piztu eta baseak ere ekitzen jonda pixkanaka. Bonboak, bajuak, teklatuak eta kantu osatzeko behar zituen elementu guztiekin jantzi ditu. Gerora etorri dira hitzak, poligrafoa eta papel txuriaren gainean. Bertan sortu ditu hitz guztiak berak ere. Esan daiteke hor dagoela, nire ustez, diskonetako xarma nagusia, letretan eta hitzetan, eta batez ere nola landu ditu eta nola kantatu dituen. Musikalki rap giroetan ekin zion Bizio taldean. Gaur egun garatzen drill giroak nagusi dira disko honetan. Beraz esan daiteke terapia rapetik abiatzen den drill disko bat dela. Hitzetan bi errealitate islatzen ditu. Alde batetik bere barnean dituen kezkak eta norabideak. Eta bestetik herritar bezala, euskal herritar bezala, lapurdin bizian euskal herritar bezala bizi dituenak. Bere kezkak, bere sensazioak eta bere haserreak beti ere. Diskoa kalean, zuzeneko emanaldietan ari da gaur egun buru belarri. Laukote moduan toleratzen da, disko jartzaile bat, bere ahots nagusi bezala eta bi bakerrekin, azpia ahotsak lantzen. Eta guzti hori, gaur musika zuzenean telebista saioan ikusteko aukera izango duzue. Hemen, 11 telebistan, gaueko 10 aurrera, telebistan zuzenean, eta nahieran, sarean, 11.eus gunean. Terapia diskoa arratz. 15 kantuko disko ilunkolpekari sakonan sarituko da Odei raperoa musika zuzenean saioan. Terapia disko autoekoitzitako 15 kantuekin gorpuztu du bere buruari egindako galdera eta erantzun errugikabeen emaitza. Aurkezten dizuet nere terapia. Alkimia.
Egia da euskaraz jantzia, begira ni ez naiz jankia. Hautazken baten, jaten ematen ez diren jakia. Itzak zenbakiak nik, ez dakit zenbatia. Zergatiak sortu dizkite bakiak, aurkezten dizuet nere terapia. Badut askilaino eta ekaitz nere barrura begira. Ez dakit beti nabilen gara, izan berandu da hemen goizegida. Nik ere maiz gaitz bilakatu dut ene desira. Ni errateko pres naiz, entzun. Bestalde, Jaizkibel konpainiak 25. urte hurrena ospatuko du larunbat honetan Hondarribian. Horrekin utziko zaituztegu eta bueltan Mendela ordenean sakonduko dugu Aneleku ona Jaizkibeleko kidearekin orain arte. Mendela orden igaro da Hondarribiko Jaizkibel konpainia alarde parekide aldarrikatzen hasi zela. 25 urte hauetan 100 lagun batu dira konpainia parekidera eta urte hurrena ospatu asmoz loratzen jaialdia antolatu dute, urriaren 22an egingo dena. Argi daukagu gure helburua oraindik ez dugula lortu eta horrek haserretzen gaitu. Nola ez? Ezin zaigu buruan kabitu emakume izate hutsagatik, espazio publikotik, ospakizunetatik, herriaren bihotzetako batetik botatzen jarraituko gintuztenik 21. mendean, baina errealitatea hori da. Hala ere, pasatako urteak eta gero Jaizkibel konpainiaren freskotasuna, alaitasuna eta aurrera jarraitzeko grinak ospatzeko modukoa direla azpimarratuz hori egitera doaz urriaren 22an. Herriko 22. konpainia garela, hemen gaudela eta bizirik gaudela ospatuko dugu. Horretarako egun osoko egitaraua prestatu dute eta Hondarribiar guztiak eta inguruko lagunak gonbidatu nahi izan dituzte elkarrekin ospatzera. Goizeko 10:00 hasiko dute eguna Jaizkibel konpainiaren alarde parekidearen aldeko borrokaren eta bestelako egitate historikoen berri emango duen ibilbide historikoarekin. Eguerdeko 12etan Gipuzkoa plazan elkartuko dira Jaizkibelen simbolo bihurtu diren zapi koloretsuekin festa hasteko. Ondoren herri bazkaria egingo dute jostaldi frontoian eta arratsaldeko 6:30 egingo dute eguneko ekitaldi nagusia bentan. Ekitaldi nagusia 6:30 izango da, izan garena eta garena ospatu eta gure helburuak aldarrikatzeko. Azkenik kontzertuak izango dituzte 7:30 hasita. The Ingles, Anari, Pinpilinpusis eta Merina Gris. Ibilbide historikoan eta bazkarian parte hartzeko plazak dagoeneko agortu dira. Dena den konpainiako hartarazi du ikasturtean zehar bestelako ibilbide historikoak ere antolatuko dituztela noizan behin.
Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan gurekin daukagu Aneleku ona, Jaizkibel konpainiako kidea da bera, eguerdion. Kaixo, egunon. Bueno, Jaizkibel konpainiak 25 urte bete ditu aurten, larunbatean egingo duzue ospakizuna, Hondarribian bertan, mendela orden, azkar esaten da, gainera momentu gogorrek bizizan dituzue, hasieran batez ere, nola bareratzen duzue instituzioek zuekin izandako jarrera, babestuak sentitu zarete? Bueno, nik uste dut nahiko erresa dela esatea, ba ez. Eta nik uste dut hori dela arazo nagusienetako bat, ez? Kanpainak egin du bere bidea, jarri du energia, jarri du indarra, eta izan du ere bai babesa, ez? Baina, instituzioena ez. Eta azken finean, hori da, hau konpontzeko gakoetako bat. Esaterako Txomin Zagasazu, Hondarribiko alkateari gutun bat bidali zenioten, aurtengo alardearen ostean, hain zuzen ere berak zuzenduko lukeen elkarrizketa prozesu baten martxan jartzea eskatuz, ez dakit erantzunik jaso duzuen? Ba ez, Jaizkibel konpainiak beti eskatu du elkarrizketarako gune bat, eta honetan ere bai ezezkoa jaso du, edo hutsa jaso du, eskatu zitzaion jaien ondoren hilabete bateko epean erantzun bat jasoko genuen, eta ez, orduan, nola badugun orain larun batean alako jaialdia, bada ere bai forma bat indarrak hartzeko eta aurrera jarritzeko, ez. Udalaren kolore politikoak zer ikusia du honekin? Ala politikatik aratago doan zerbait da? Nik esango nuke guztia dela politikoa bizitzen tan eta hau ere bai, ez? Azken finean bada zerbait konponbide bat eman bartzaiona eta kasu honetan boterea daukatenak EAJkoak dira, ez? Hondarribin azkenean historikoki indarrean egon den partidua. Eta orduan arazoa azkenean eskutik da ere bai horrekin, nik uste dut. Aurtengoan esaterako Emakunde, Arartekoa, Euskal Herria Bildu Podemos eta Ezker Anitzaioko indar politikoak izan ziren, Hondarribian bertan, hutsunerik antzen bazen duten? Berriro ere ez, biztabekoa da. Azkenean Hondarribiko arazoa hau ezin da ulertu, ez baldin badugu testuinguru soziopolitikoa ulertzen. Eta kasu honetan, historia hau EAJaren eskutik doa. Eta hori arbistakoa da gaur egun, eta esaten den duguna, ez? Konponbiderako gakoetako bat hau da. Baina hurbilketarik izan duzue azken urteetan? Azken fina ez pentsatu Jaizkibel konpainiak beti eskatu duela elkarrizketarako eskua, eta beti jaso duela, ez? Hutsa eta ate itxiak, orduan, behin eta berriro ez, basoka berriro berdinari tiro egitea. Baina diputazioaren aldetik esaterako badirudi azken urteotan egon dela, ez? Hurbilketan nahi bat. Bai, inkluso nik esango nuke hau dela gehiago, eta igual nire iritzi personala ez, baina alderdi bertan ere bai badituzela gozatxo batzuk konpontzekoak, eta hori Hondarribiren kasuan, nahiz eta izan oso herriko kontu bat erakusten duela edo bistako egiten duela, alderdiak maila igual handiago batean dituen arazo batzuk. Erakunde ezari garela, izaskun lan nahi da emakundeko buru izan dena, horren ondotik Miren Elgarrestak hartu du haren lekukoa, salatu duzuen ez alarde parekidearen aurkakoa da bera, zenolako ondorioak ekarriko ditu honek? Ikusteke dago, baina berriro ere bada arazo bat edo biztaratzekoa, ez? Nola Jaizkibelek ez duen kargo honen babesi jaso eta etorkizunari begira, ez? Nahi baldin badegu instituzioek emakumeak babestea da galdetzekoa eta biztarako egitea nola da posible, ez? Emakumen bezalako instituzio batek ez Hondarribi eta Irungo kasuak babestea. Alarde parekidea, hori da zuen aldarrikapen nagusienetakoa, baina baita ere publikoa izan dadila, zein da egoera? Ez da, kanpotikan beti esaten da, zain zaila ulertzen nahi dugu alarde bat, nahi dugu parekide izatea eta publiko izatea, guztiontzat izatea. Herrikoa denez, ez da herrikoentzat. Orduan, martziana da honetan ere bai, bistako egiten da nola privatizazioaren kontu honek, daramala alako paradoja hori, ez? Bistako egiten du azkenean zein darrekari diren hitz egiten edo. Nolakoa izan da aurtengoa? Aurreko urteekin alderatuta lasaiagoa izan da? Azkeneko urteetako joera ikusten dugu Jaizkibel konpainia gero eta babes gehiago daukala, eta ez bakarrikan inguruko esango dugu herri edo testuinguruko pertsonengatikan, baizik eta baita ere herri bertakoetatikan. Eta pozgarria da, indarrak ematen digu ere aurrera jarraitzeko.
Orduan, bai, esango dugu emaitza edo pozgarria dela, 1000 soldadu eta baina gehiago gara. Baina herrian, zein da sentsazioa? Izan ere oraindik ere bada alarde parekidearen alde ez dagoen jendea, herriko lagunak, auzokideak, familiarrak ere izan daitezke ez, zein da alartea? Bueno, da zerbait kuriosoa, nik uste dut Hondarribitarrok ulertzen dugun zerbait da, eta igual kanpokoei esplikatzea nahiko zailak asotu batzutan, baina, ere imaginatzen dut beste leku askotan ere gertatzen diren bezalak, badira gauza batzuk batez ere ekainetik aurrera sentitzen direnak, pilpilean egoten direnak, eta, nik hori kontatzen dut nire ikuspuntutik, nire bizi penetatikan, ezin dut hitz egin, duela 25 urte emakume eta gizon askok bizitu zutenaz, hori, noski, desberdina da, baina gaur egun inkluso sumatzen da desberdintasun horiek eta uste baino indar gehiago daukate hori ere bai. Zure kasuan, noiz hasi zinen, desfilatzen Jaizkibelen? Ni oso urte gutxi daramatzat soldadu bezala. 2018an uste dut desfilatu nuela lehenengo aldiz. Eta, baina nire kasuan ere bai, inguruko laguna kuadrillak bertan desfilatzen zuen, familiatekan ere bai, esan dut ez dela alako aurrera paso bat edo, nik aldoratzatik inoiz ez dut arazorik izan, baina, nik uste dut jende askori ere gertatu zaion bezala, izan zela alako klik bat ulertzea, txikitatik erakutsi digutela emakumei, espaloian geratu eta bertatik ondo pasatzen. Eta esan edo bizi esperientzia hori azkenean ere bai bada zerbait ikasia. Eta inoiz ez dugula galdetu edo egin beharko genuela galdetu ez, eta jende askori animatzen diot pentsatzera nola izango zen jaia bizitzea barrutikan. Eta nik uste dut hortikan jende askok egin duela klik eta esan du probatuko dut. Eta Jaizkibel konpainiak eman digu babesa hori probatzeko. Argi zeneukan orduan Jaizkibelekin bat egingo zenuela? Bai, ez jakina, hasteko ez daukagu beste aukerarik, emakume izan da alardean parte hartzeko espazioa Jaizkibel konpainiak ematen digu, emakume eta gizon askok historia hau bete dutelako, eta horregatik aroi eskerrak eman behar dizkiegu. Astapenetara joan da, aipatu dugu 25. urte hurrena ospatzen ari zaretela, baina tentsio handiko momentuak izan dira, lehen urteetan batez ere, baina duela epe motzean ere gogoan ekartzekoak dira horietako batzuk, beldurra ere igaro duzuela, aipatu izan duzue, batez ere aipatu dudan bezala lehen desfile horietan, zein da balantzea? Nik uste balantzea, eta igual nik esaten dut, baina esango nuke orokorrean konpainiaren parte garen guztiek esango zutela merezi izan duela, egindako borroka guztiak eta pasatako jende asko pasa dituen beldur eta min eta egoera ez desiragarri horiek merezi izan dutela. Beste alde, esandakoa nolabait ere bai uste dut badaukagula oraindikan egiteke zerbait dela oroimen hori pixka bat berreskuratzea eta batez ere lehenengo urte horietan, baina esan bezala duela ezain beste ere bai pasa diren esperientzia guzti horiek ere bai nolabait bistako egin behar ditugula, hori bada zerbait oraindikan egiteko daukaguna. Esaterako aurtengoan plastikorik beltzik ez da ikusi? Ez, nik uste dut gaur egun egoera desberdina dela adibidez azkeneko 10 urteetan edo bizitu denarekin, batez ere alde zaharrean, hori ere bada nabarmentzekoa. Hondarribiko tentsio gune nabarmena alde zaharra da, baina oso desberdina da eguna espazio eta kale desberdinetan. Baina aurten desberdina izan da, azkeneko urtetan ere izan da pozgarriagoa, sumatzen da jendearen babesa. Nik uste dut batez ere, bistako egin den azken urte hauetan da nolabait herriak jende asko sentitzen zuen zeozer bistako egin dela, eta ez dela ingrabea emakumeak herriko jaietan parte hartzea, eta hor jende askori klik egin dio, herri mugimendu batei esker. Pasatako guztia igarota, zauriak, lehen komentatu ditugun kontraesan horiek herrian bertan irekita daudela esango zenuke? Berriro ere nik ezin dut jende guztien ganitz egin, ze nik uste dut norberak ere esperientzia desberdina daukala, eta ez dela berdina da duela 20 urteko pertsona batena, edo Jaizkibel konpainian txikitatik desfilatu duenak, baina zauriak hor daude, eta zauriak zaindu egin behar dira, eta sendatu.
Eta horretarako ere bai uste dut, probetxatu dezakegula ere bai pasaden denbora, jakina ez inoiz isilarazteko edo ezkutuko egiteko, baizik eta kontrakoa ez, zaintzeko eta ikusteko hori konpontu daitekela. Konponketaren bidea, elkarrizketatik etorri beharko da ala beharrez? Esan dago Jaizkibel konpainia beti historikoki egon da elkarrizketaren alde. Aipatu nahi nuen adibidez, Oian Ebengotxea badela Hondarribitar historialari bat, horretxe bertan tesia plazaratu du Hondarribiko eta Irungo kasuen inguruan, eta hor oso biztako ikustuta ez, konpainiaren hainbat saiakera. Orduan, elkarrizketa beti dago hor, baina nik ere bai errekalkatuko nuke instituzioen egin bete behar hori. 25 urte hauetan gizartearen partetik behintzat marra gorri bat jarri dela esango zenuke? Nik uste dut ezin degula, ez? Hondarribiko kasua ulertu goza aislatu bezala, azkenean gizartea ordoa, feminismoak mugimendu bezala espazio hartu du, ez? Euskal Herri mailan, orduan ezin dugu bi gauzaiek ez, elkarren artean bereiztu edo ulertu isolatuta daudela. Nik uste dut gainera jende asko hori gertatzen zaiona Hondarribin dela nola kontatu eta nola jendearen empatia lortu kontatzen nahi naiz nolabait alarde hori baztertzailearen ikuspuntua daukatenen kasutik ez, nola hori justifikatu herritik kanpo. Nolabait marra gorri hori, eskerrak hor dagoela, baina nolabait hori zerbait egin behar da horrekin, ez? Ezin dugu horrela utzi. Hondarribian gertatzen denarekin bat edo loturaren bat izan daitekeen gertakari bat izan da duela gutxi Bizkaian, Basauriko jaietan emakume bat sokatira frogan ez diote utzi parte hartzen, gonaz jantzita ez joateagatik, zer iruditzen zaizu? Nahiko biztakoa da ikustea, Jaizkibel eta Hondarribi eta Irungo kasuak duela 25 urte baina gehiago hasi ziren, ez? Eta emakume horiek ja eman zuten aurrerapausoa eta biztaratu zuten beraien gizarteari, emakumeak parte jaietan eta espazio publikoan eta nahi zuten lekuan parte hartzeko eskubidea zeukatela. Kasu hau gertatza 2022an, berrakusten digu oraindik asko daukagula egiteko, ez? Gizarte mailan emakumeak oraindik asko daukagula espazioak hartzeko, eta nik uste dela abisu bat, esateko, nahiz eta oraindik pentsatu gauza asko irabazi edo lortuak daudela, oraindik asko geratzen dela egiteko. Jaizkibel konpainiaren bilakaera ikusita ere aipatzeko, ez? Izan duen hazkundea, hasiera batean 20 kide ziren, eta gaur egun 1000 gizon eta emakume inguru zaretelako. Bai, ez? Bai, hori ospatzeko zerbait da. Eta ikusteko hori bilakaera badagoela, belaunaldi aldaketa badagoela ere bai, ez? Hori garrantzitsua da. Ez jai hauetan lagun batekin komentatzen genuen, ze pozgarria den ere bai, jaretik joan eta ikusi, neska txikiak ensaiatzen ikustea, ez? Normaltasun eta naturaltasun guztiarekin. Eta hori bada zerbait ospatzekoa. Hori duela inbeste urte zen gertatuko orduan. Etorkizuna badator potente. Dena den oraindik ere egiteke dagoela aipatu duzu, izan ere aurtengoan ere bi desfile egon direlako, egungo egoerari zein etorkizun ikusten diozu? Bi alardeena, desde luego, ez dago etorkizunean edo gure pronostikoan. Guk eskatzen dugu lehen esaten genuen bezala ez, alarde bakarra, alarde parekidea eta publikoa. Orduan, inola ere ez dugu onartuko, azken finean bi alarde izatea ez. Azkenean, herria guztiona da eta jaia ere bai. Aipatu dugu, larunbatean ospakizun jaia, prestatu duzuela Hondarribian, loratzen lelopean, gainera, ez, zanaiz beteriko leloa ere hautatu duzuena. Bai da zerbait ospatzeko, esan da, 25. urte horrena ospatzeko, esango dugu aitzaki bat, nolabait herriko espazio publiko ere bai hartzeko okazio bat, eta beste ere bai nabarmendu hori eskerrak emateko, ez, gure haziak izan ziren hoiei, eta urte hauetan ere bai esan digutenak, elikatu dutenak, eta guzti hori ere bai bada zerbait esan bezala oroimena egiteko, eskerrak emateko, eta esan bezala nolabait ere bai belaunaldi aldaketa hori ere bai bistako egiteko. Zenolako ekitaldiak prestatu dituzue?
Bueno, helburu horiekin pixka bat datozenak, alde batetikan lehenengo puntuan dakagu ibilbide historiko bat, Hondarribiko batez ere Alde Zaharrean prestatua, hori jakitearren plazak bukatuak daude, baina bai dauka intentzio hori, oroimen hori berreskuratzea eta bistako egitea, zen ikusten dut oraindik pedagogia asko daukagula egiteko, inkluso herritar hondarribitarrok, dakigula oraindik zein den gure historia benetan. Gero bigarren puntu bat, egongo dalako elkartze bat, ospaketa hasiko da, herri bazkari bat daukagu, eta arratsaldean alde batetik ekitaldi bat izango dugu, hau da bentan, dela itsaso aldean, eta ondoren eta bukatzeko kontzertuak. Eta nor dago gonbidatuta bertara? Daukagu oso kartel benetan ederra, badaukagu alde batetik The Ingles, dela Hondarribiko emakume musikari batzuen taldea, erabat divertigarriak, eta bestalde daukagu ere bai Anariren kontzertua izango dela bikaina, baita ere Pinpilin Pusiz, eta amaitzeko Merina Gris. Emakumeek hartuko dute holtzarduan. Bai, hori ere oso garrantzitsua, oraindik badaki musika estenan badagoela asko egiteko, eta honek ere ematen digu animoak. Eta herritarrak bertaratzeko zein mezu zabalduko zenuke? Herria ere bai gurea dela, eta guztiona dela, Jaizkibel irekia dagoela bertan parte hartzen nahi duen guztientzat. Eta beraz, beldurrik gabe benetan espazio hartzeko momentua dela. Datorren urtera begira, eskaria zein izango litzateke? Hainbeste eta hainbeste urtetan emakume eta gizon asko lan egin duten horretan, goazen lortzera, goazen elkarrezketa edo bide desberdinen bidez, baina benetan herria eta jaiak berdintxoan eta disfrutatzeko aukera izatea. Leku ona, Jaizkibel konpainiako kide, eskerrik asko, gaurkoan gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta tarte baten ostean itzuleko gara solastaldari bide emateko. Gaurkoan gurean izango ditugu Eneko Ander Romero eta Mikel Alvarez, orain arte. Ciao,
Herriko honenek ekinak kutsatuko dute.
Amaikak aplikazio berria du. Gaurtik aurrera, Amaika telebista edozein etxetatik ikus dezakezue. Smart TV aplikazio berriari esker gainera, munduko edozein txokotan dago eskuragarri. Sartu Google Play plataforman. Bilatu Amaika aplikazioa. Aukeratu Amaika. Instalatu eta gozatu edukiez nahieran. Drila da euskaraz jantzia, begira ni ez naiz jankia. Hautazken baten, jaten ematen ez diren jakia. Itzak zenbakiak nik, ez dakit zenbatia. Zergatiak sortu dizkite bakiak, aurkezten dizuet nere terapia. Badut askilaino eta ekaitz nere barrura begira. Ez dakit beti nabilen gara, izan berandu da hemen goizegida. Nik ere maiz gaitz bilakatu dut ene desira. Ni errateko pres naiz, entzuteko prestaldira.
bezala zaldiari helduko diogu, horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Mikel Alvarez, eguerdion. Eguerdion. Eta Niconder Romero ere, gurekin, eguerdion. Lehenik eta behin, inflazioa eta soldataren igorari buruzko gaiari helduko diogu, izan ere badakizue, gai transbertsala izaten ari dela egunotan, Euskal Herri osoan protestak egiten ari direla, esaterako gaurkoan Euskal Autonomia Erkidegoan, Bizkaian hain zuzen ere, Bizkaiko metalgintzako sektoreak beste greba bat egin du ez, hitzarmen hori blokeatuta dagoela beste behin salatzeko, eta hemendik hasita ez, adibide, garden bezala hartu daiteke ez, zenolako egoeran dagoen gizartea eta ekonomia. Bai, egia da inflazioa hitz egin dugula batez ere Ukrainiako gerratik ona, batez ere prezioak igo direlako eta erosalmena txikitu delako. Baina egia da ere, Ukrainako gerraren aurretik, inflazioaren zantzuak nahiko agerikoak zirela, ez? Alde batetik, ez dakik goratzen zareten, baina Egipton geratu zeneko barkuaren istripu horren ondorioz hor, suministroen edo lehengaien falta nabaria izan zen eta prezioak ere gora igo ziren orduan. Tendentzia struktural baten aurrean aurkitzen gara, Ukrainako gerrak azkartu duen argi eta garbi, eta orain horren ondoriak bizitzen ari gara, bai greben ugariketarekin, baita Europa mailan burua altxatzen badugu apuru bat, gobernu ezberdinak hartzen ari diren erabakiarekin eta beste hainbat faktorekin. Bai, ikusi dugu azkenean, ez bakarrik Europan edo Gurean, baizik eta mundu osoan Suez kanala aipatu du Mikelek, baina horrez gainen mikrotxipen inguruan egon zen arazoak, logistika arloan orokorrean egon diren ataskoak COVID-a dela eta orain Ukrainako gerra. Nola zer gertatzen ari da Gurean eta Gurean esaten dudanean da Europan? Alde batetik erosmena ahalmena estankatu egin dela azken 10 urteetan, aurreko krisitik, ze hau ez da krisi barria da, baizik eta aurreko krisiaren jarraipen bat da, eta ez dira raposuak emoten horri erantzun serio edo sendo bat emoteko. Ez gobernuen partetik, ez da ere Europar Batasunaren partetik. Orain dikogun metalaren greba Bizkaian da beste adibide bat, zenbat greba aipatu ditugu ja mai honen bueltan. Eta ez da nolabiteko hemengo langileek daukatela afizio bat grebara joateko, baizik eta egoera soziala gero eta gogorragoa izaten ari delako. Hitz egin ahal dugu Euskal Herriaz, hitz egin ahal dugu Frantziaz, baina hitz egin ahal dugu Europa erdiaz, edo inkluso Britainia handiaz, nun krisi ekonomikoa, krisi politiko sakona eragiten ari den. Finean, nik uste inflazioa da sintoma bat, sistema agurtu baten edo mugak agerian dituen sistema baten inguruan eta horretan gabiz momentu honetan. Bai, ez, oso pertinentea ditzen zait, Europari begiratzen zuzen ere, erresuma batu Europa Batasuna ez, baina Europa ere bada. Eta batez ere, nola artikulatzen ari den, nolabait gobernuen eta kalean arteko dialektika hori, ez? Oso nabaria izan da Italian, alderdi neofasista bat iritsi da boterera, azkenean ezkerrak ez duelako alternatibat planteatu, Dragiren eskutik joan zirelako, neurri teknokrata batzuk hartzen. Alemanian ere oso agerikoa da, Scholz dago herrialdeko presidente buru, eta momentu honetan inkestek esaten dute, SPD alderdia sozialista eta FD ultraeskuineko alderdia, inkestetan berdin daudela. Hau da, alternatibarik egon ezean ultraeskuina irabazten ari dela. Eta agian salbuespen bakarra momentu honetan Frantzian daukagu. Eta agian gero hitz egingo dugu, baina asteburuan mobilizatzeko egon ziren, atzo greba orokorra egon zen, eta Macronek aktibatu du aurrekontuak onartzeko klausula nahiko berezi bat, orduan egoera nahiko interesgarria jarri daiteke. Bai, segituan nahian sakonduko dugu horretan ere, baina lehenik eta ben ikusiko ditugu gaur goizeko irudi horiek, metalgintzako sektoreak Tekunin enpresaren atarian protesta egin duelako, eta salatu dutelako ertzaintza berriz ere oldartu zaiela. Bertan izan da jara de horreta lankidea. Eguna argitu aurretik Bizkaiko metalgintzako langileak Tekuni enpresaren atarian elkartu dira. Izan ere, Ortuiako enpresaren arduraduna da Tamara Jagüe eta bera da FEMeko presidentea. 10 langile elkartu dira hemen Ortuellan eta patronaren jarrera salatu dute. Gainera sindikatuek salatu dutenez ertzaintza oldartu zaie.
Gunira etorri gara kontzentrazioa egitera, batik bat, satu nahi dugu Ertzaintzaren jarrera, kontzentrazioa oso pazifikoa izan da zentzu guztietan, eta bestalde Ertzaintza beti ere Eusko Jaurlaritzaren esanetan, beraien interesak eta patronaren interesa defendatzea etorri da berriz ere, ezta? Hortaz hori satu nahi dugu, eta borroka jarraituko dugula hitzarmena berritu arte, bizeko metal hitzarmena berritu arte. Bizkaiko metala! Borroka! Gaur hemen ikusi duguna da Eusko Jaurlaritzaren eskaintza metaleko langileentzat bortizkeria. Guk ekimen pazifiko bat egin dugu eta beraiek beste modu batean etorri dira eta ez pazifikoa, ez baketsua. Irudiak ikusi dituzue, behin baino gehiagotan antzekoak ere gertatu dira eta gertatu daitezke hemendik aurrera ere mobilizazio ziklo berri honen atarian, ezta? Izan ere aipatu dugu enpresa askotan ari direla erosahalmena galtzen eta hitzarmen horiek negoziatzea eskatzen ari direla Bizkaiko metalgintzako sektoreak esaterako behin eta berriro, ez? Aipatzen du blokeatuta duela negoziazio hori patronalak, abendutik dabiltzala aurrera pausoak eman nahiean, eta ikusi dugu baita ere Ertzaintza nola oldartzen zaien protesta egiten dutenei, ez? Nolako ondorioak ateratzen dituzue? Alde batetik, mobilizazioei begira, aipatzen genuen orain dela hilabete batzuk udaberri berotsu bat etorriko zala greba eta mobilizazioekin. Udan ere hainbat greba eta hainbat mobilizazio ikusi genituen, baina uda batakigu berezia dela herri honetan. Eta orain udazkenean ikusiko ditugu horrelako askoz gehiago, nik uste dut. Eta neguan, segurenik fabriketatik aterako da, edo lehenengo bigarren sektoretik aterako da, eta orokortuko dira, egoera insosteniblea da. Egoera insosteniblea da, eta patronalaren blokeoak esan nahi du erosmen ahalmena gero eta gutxiago izango da. Gaur ikusi dugu segurenik inflazioa Espainian, gaur egun hauetan, ez duela hainbeste goruntze egingo, baina jak kukatzen gara eguneko bederatzi batean, bederatzi pasata, eta hori asko da. Eguneko bederatzia da asko. Eta hori erantzun baten marzaio, patronalak ez badute nahi, eta hau ministrak Yolanda Díazek esan dau, patronalaren jarrera blokeatzaia dela. Ze asko daukate galtzeko, zegoera oso txarra da. Eta desblokeo hori lortzeko mobilizazioak ez dira soilik normalak dira, espero ahal duguna ez soilik sindikatoen partetik, baizik eta orokorrean gizartearen partetik egoera insosteniblea bilakatzen ari delako. Bai, datu hori inflazioaren egia da Espainiar estatuan gutxiago izan dela, Europar Batasunan 9,9 izan da, ja 10-ekoa, eta uste du dela urtez urte, iraileko izan dela altuena. Patronaren blokeoak arrazio argi badauka, asko daukate galtzeko eta ez dute negoziazio eremurik ireki nahi, borrokarik ireki nahi, azkenean KPIa dagoelako jokoan eta irabaziak eta soldatako delako jokoan. Frantzian berdina gertatu da Total enpresarekin, energia sektorean, Alemanian esaten dute ere berdina gertatu daitekela, batez ere Errusia gaza jeisten badu edo eteten badu industriak bere produkzioneko 25 jetxi dezakelako eta horrek eragina izan dezakelako soldatetan. Eta uste du patronalak kontua ez da proposamenik ez daukala, baizik eta proposamen bakarra daukala. Eta proposamen hori momentu honetan pasatzen da errenta akordiotik. Eta errenta akordioa ez bakarrik patrona, baizik eta Espainiako gobernuak ere gainean jarri du, eta Urkulleren gobernuak ere gainean jarri du. Eta azken finean beti esaten duguna, ez? Errenta akordioa bada nolabait kostu horiek banatzea, baina, klaro, gatoz 2008ko krisitik eta 2008ko krisian balantza patronaren alde banatu zen. Orduan, berriro ere, errentakordio bat bermatzea nolabait, egoerak berdin jarraitzeko edo inkluso patronala gehiago irabazteko, ezin izan daiteke, langilek lesarentzat nire ustez alternatiba bat. Patronalak alternatiba hori egon badauka, baina azkenean ere ikusi beharko da kalean nola artikulatzen den mobilizazioak. Frantzian hasi ziren mobilizazioak enpresa energetikoetatik eta inkluso sektore nuklearretatik, apur bat hor egon ziren langile mobilizazioak, eta azkenean zabaldu dira mobilizazioak apur bat sektoreetatik eremu guztietara. Atzo ikusi genuen, irakasleak egon ziren mobilizazioetan, garraioetako langileak egon ziren mobilizazioetan, orduan blokeatzea estrategia hon bat izan daiteke patronaren aldetik, baina sektore batetik
beste sektoretara ere kutsatu daiteke mobilizazioa eta momentu honetan hipotesi hori nahiko posiblea da. Eta hori aipatu duzu, ez da bakarrik patronala ere gobernu eta gurera etorrita Eusko Jaurlaritzaren jarrera ikusita eta Nora Urkulluk etengabe esaten duen negu oso gogor bat etorriko dala, udazken gogor bat etorriko dala, prestatu da edo prest egon bar garela, hori azkenean bilatzen dagoena da normalizatzea egoera sozial oso latza. Etorriko dan egoera sozial oso latza, zaurre ikusten da egoera sozial oso latza etorriko dala, ez bakarrik energiaren atletik baizik eta orokorrean energian, soldatetan, zerbitzu publikoetan eta bar, eta bar, eta bar. Eta horren aurrean erantzun bakarra da, itxarongo dugu, hau pasako da, eta beste zer berria eta hobeagoa etorriko da. Baina, eske, noiz etorriko da, da Kafkaren atzerapen etengabea, ez da, zer berria etorriko da, zer hona etorriko da, baina ez da heltzen. Eta bitartean, zer eskatzen zaie sindikatuei edo langilei, errentakordio batik. Ikusi dugunean, inflazioa ez da etorrela errentatik, baizik eta merkataritzatik eta barretik datorrela. Horrako gehiago ikusiko ditugu, erantzunak, Frantzen bezala, erantzun liberal autoritario hauek gero eta ohikoagoak izango dira, albadua ere, zehapen oso ohikoak dira tamalez, eta blokeoan momenturen baten gainditu, marko da. Nola eskatuko orapiloa, ez? Nola egin pultsu hori, Mikel, zer uste duzu? Bai, uste dut, klabea dagoela apur bat, lehen esan duena, burua altxatzen eta beste herrialdetan nola dauden begiratzean, ze egoera komuna da. Askotan esan dugu Euskal Herriko sindikalismoak edo langile borrak bere zentzu propioak dituela eta bere ezaugarri propioak dituela. Tamalez edo zorionez, kasu honetan, oso antzekoa da egoera Frantzian, Alemanian, Italian, inkluso erresuma batuan. Orduan, uste dut, lehenengo pausa izan daitekela kontzientzia hartzea egoera hau ez dela kojunturala. Egia da, Ukrainako gerrak gauza asko azkartu dituela, baina tendentzia horiek atzetik zetozela. Behin eta berriro hitz egin dugu, mai honetan ere bai, industria alorrean, errekonbertsio bat beharrezkoa dela. Eta errekonbertsio horretan, langile eta patronen arteko tentsioak areagotuko zirela. Ukrainako gerra egon edo egonez. Orduan uste dut hor dagoela gakoetako bat. Dena den eta etor daitekeen mobilizazio ziklo edo mobilizazio edo zera gatazka sozialaren areagotzearen aurrean zein aukera ikusten dituztela gobernu buruek? Gobernu buruek. Oso hitz izen da eta lehen erresuma batu aipatu dut, eta ez da izan ausaskoa, ze ikusi dugu nola benetan agenda neoliberal bat, guztiz neoliberala, thatcherismo klasikoa, ia, mai gaineratu dan, eta nola merkatuaren erantzuna ez zoiik generala, merkatuaren erantzuna txarra izan da. Hau da, burtzan egon ziren kriston jitzerak eta libraren jitzera ere hor somatu zen, pentsioen arazoare hor zeukaten, eta ikusten ari gara nola orain, erresuma batuan bapatean laboristak alternatiba sendo bat izan barik daukaten kriston aukera gobernura bueltatzeko. Zer gertatuko da Europako ezkerrean, zer gertatuko da erresuma batuan, zer gertatuko da geurean, ikusi ditugu eskutu sozial hori ez dela nahikoa izan. Hor dauz, gako batzuk, eta oso interesgarria Mikelek esan dagoen, igual, burua altzatu behar dugu eta begiratu gure ingurura, eta hori begiratu gualken genuke. Zazkinan erantzuna izango bada, ertzaintza egotea goizeko ziretan, enpresa baten atean kolpak emoten, hori ez da entzun bat. Eta hori ez da desmobilizatzailea, hori ikasi behar dute jada. Etengabe erantzun hori erabilita ez dute zer lortuko. Eta blokeo egoera bat jarraituko du, eta gatazka soziala eta sindikala jarraituko du. Ba, ikusi du, gero, erantzunetaz hitz egitean, gobernutaz hitz egitean, eta Europar Batasunak artikulatu dituen neurrietaz hitz egitean, askotan hitz egiten du hori, ez? Ezkutu sozialaz, gobernu ezberdinak artikulatu dituzten proposamenetaz, bai eremu sozialean, baina baita ere Europar funtsen inguruan, eta bar. Baina nik, horretaz hitz egiten duen momentu honetan, iruditzen zait hori, orain dela 3 urteko pelikula bat dela. Ari ginela hitz egiten, inbertitu behar zenetaz, behar horretaz, nolabait berriro ere neokeinesianismo batera gindoa zela. Uste dut hori, momentu honetan, kongelatuta geratu dela edo atzean geratu dela. Banku zentralak bere interestasak altutu ditu, esaten inflazioa gelditu behar dela, inflazioa ez da gelditu. Eta gainera, azkunderako aukera geroz eta gutxiago dira, orduan, uste dut hor, egoera nahiko larria dela. Eta gero, ematen ari da, nolabait, 3 sektoren arteko dialektika nahiko krudel bat. Eta da, alde batetik ditugu gobernu neoliberal edo sozialliberalak, Alemanian, Frantzian, herrialde klasikoetan. Eta gero, bi alternatiba ditugu, edo alternatiba neofasista,
Italian gertatzen ari dena, baina azkenean elikatzen duena bere agenda eremu sozioliberalarekin. Melonik egin zuen lehenengo gauza izan zen, Draghirekin akordio batera heltzea Europarekin negoziatzeko eta neurri neoliberalak jarraitzeko edo mantentzeko. Hori alternatiba bat, edo beste alternatiba da ezkerraren nolabaiteko proposamen integral bat. Eta momentu honetan Europar Batasunean dagoen esperantza bakarra edo bakarrenetariko uste dut Frantzian gertatzen ari den hori dela. Eta hortik tiratu behar dela, nolabait alternatiba progresista bat nahi baldin bada atakaunetatik ateratzeko, baina esango nuke egoeraneko larria dela, ze kalean mobilizatzen dauden bakarrak ez dira ezkerreko sektoreak Frantzian agian bai, baina hain arte ikusi genituen ere mobilizazio ezberdinak egon zirela. Lehenengo mobilizazio izan guratxo ezak goratzen zareten izan zen Txekia Errepublikan, eta hor batez ere indar traktorea edo ultraeskuina izan zen, egia da ere ezkerra kalean egon zela, baina alternatiba herritar hori gobernu neoliberalen kontra herrialde askotan ultraeskuina artikulatzen ari da. Orduan, dialektika horretan uste dut alternatiba reakzionariak oso arriskutsuak izan daitezkela. Hor dago, eta horren atzan dago, sozialdemokraziaren proiektu politikoaren agorpen bat, oso argia da gainera. Sozialliberalismoak sozialdemokrazia jantzuenetik, edo neoliberalismoak inkluso, sozialdemokrazia jantzuenetik, eta sozialdemokraziaren ezkerrean ez genuenean ez aurkitzen, ze hori holan izan da, igual herri zehatz honetan ez, baina Europan hona izan da, eta agertzen danean hori batean ultraskumako poloa da, nun dago gure ezkerra? Nun dago Europan ezkerra? Laboristetan, ez ikusi dugu zer gertatu da Corbinekin. Frantzia nupesekin, ikusi balko da zen UPSen eta Frantziaren, eta gerritze egin dugu horretaz uste dut, Frantziaren ezkerraren artikulazioa oso berezia da, hainbate arrazoiengatik, baina geurean, nola gertatu dugu, geurean EAen eta geurean Espainian, ze asko apostu oso handia da, esatea aurrengo gobernua izango dela progresista, baina progresista baldin bada ikusi dugu alde sozialista noraino dagoen prest heltzeko. Ze hori ere, kontuan hartu behar dugu. Beraz, nintzentzuretan nahiko pesimista naz. Nik uste dut oso zen gautxo barkatu, Neko? Uste dut oso zen gautxoa dela ikuspegi kultural batetik ere begiratzen nola artikulatzen diren proposamenak. Azkeneko 10 urteetan, sozialdemokraziak edo sozialneoliberalismoak izan duen garaipen bakarra, nolabaiteko loraldi bakarra izan da, pandemiatik atera ginenean eta bazirudienean, optimismoa zetorrela, nolabaiteko loraldi bat zetorrela, eta hor zen benetan sozioliberalismoa edo sozialdemokrazia indartsua bere errelatoan. Baina errelato hori kulturalki behintzat desmontatzen da krisi garaiak datozenean, eta nolabait garaizaiak datozenean, eta hor artikulatzen diren proposamen bakarrak dira osotasunari benetan heltzen diotenak. Eta osotasunari heltzen diote neofasismoak nolabait ikuspegi kultural batetik, baina bera azkenean ez du ezer aldatzen, edo ezkerraren interpelazio total batetik. Orduan uste dut hori ere interesgarria dela hori aztertzea. Testuinguru honetan uste duzue aberastasunaren banaketaren eztabaida sakonki aztertzeko aukera bat zabaltzen dela politikoki bada ere? Zen ere aurrekontu proiektuetan esaten ari dira, ez da, dagoeneko Euskal Autonomia Erkidegoan aipatu dute, ez dela zergak ukitzeko momentua, dena den izango direla aurrekontu oso sozialak, Madrilen ere, Frantziar estatuak dekretu bidezaren hartuko ditu eta ez eztabaidaren bitartez, ez? Beraz, hemen ikusten da ere, nahiz eta gizarteak erosa ahalmena galtzen ari den, eta eskaera batzuk badituen entzungorek egiten ari zaiela ere. Kontua da, nola bideratuko diren aurrekontu horiek eta benetan bideratuko diren aberastasunaren birbanaketa batera eta lanaren birbanaketa batera, zer beti azten zaigu lana nola kokatzen da honen aurrean. Hortik pasatuko da ez derrigorrez. Nik uste dut orokorrean konturatzen ari garela Europan baietz, egoera, esan dudan bezala lehen, eta ganera oso agerikoa da, egoera muga batean gaudela, ez decir, sistema agortu baten aurrean gaudela edo sistema horretzeko modu hau agortzen ari dela, baina gero praktikan ikusten duguna, diskurtsoiek entzun alditugu eta nola BBKak kontatu aldauen kolapsoaren inguruko obra bat Arriagan, baina neurri politikoak eta politika publikoak ez doaz berez derrigorrez horretara begira, eta hori da, adibideen bat da, impostura eta orokorrean zergak EAen ez da zer ikutuko, askoz jota deflexio hori errenta nagusien edo handien entzate positiboak direla,
alderdi popularraren alternatiba bardina, bestalde, igual ez exageratua baina bardina. Eta beharrezkoa da, bai, nik uste dut ekonomiak eskatzen dauela. Sistema mantentzeko ez dakit noraino mantendu aldan, baina prest daude aldaketak egiteko, edo ikusiko dugu izango dela patronalaren estrategia eta blokeoa, eta dana berdin jarraitza eta ikusiko dugu noraino heldu aldan hau, agurtu arte, agurtzen baldin bada. Nik uste dut, geurean, bai eaen, bai Espainian oso indartzu, eta bai inkluso Frantzian nahiko indartzu, bigarren ideia hori ez dugu asko aldatuko eta ikusiko dugu ea, partzituak jartzen askoz jota aurrera egiten dugun, eta nik uste dut hori izango dela momentu honetan edo izaten ari dela estrategia nagusia. Laissez-faire, joan aurrera. Bai, zorpetzez ere hitz egin daitekelako, ez da? Aurrekontuetan zorpetzaren aldeko apustua egin delako urteetan zehar, noizbait zor hori ere bueltatu beharko delako, eta ikusi beharko da zein eratara, ez? Bai, eta uste dut erresumo bat gertatu dena oso argigarria dela. Beti esaten dugu eskuina dagoela zergak murriztearen alde, eta zuzen erresumo batuan ekonomia ministra esatu zen zerga jaisteko proposamenarekin, eta Burtsak esan zion, ez jaitsi zergak, zegero, benetan, zorpetzea dator, eta bonoen interesak eta bonoen kostua igotzen da. Orduan uste dut hor ere, nolabait, betiko errezetek ez dutela funtzionatzen momentu oso berezietan, eta ezkerraren apostua, nik uste dut bai izan daitekela eremu batzuetan zergak igotzea, hain zuzen ere, behar delako, nolabait, egonkortasun hori mantentzea hori ikusi dugu Espainiar estatuan adibidez, enpresa energetikoei nolabaiteko zerga berezi bat sartu zaiela, baina eremu estrukturalean ez dut uste aldaketa askorik egongo denik, baina ez ezkerraren partetik, baina ez da eskuinaren partetik, ze momentu honetan, uste dut krisi egoeretan, benetan enpresek eta botere korporatiboak lehenesten duena da, nolabaiteko oreka bat mantentzea eta nolabaiteko estabilitate bat mantentzea orduan, hori ezin da bermatu, zerga asko jetxita ere, eta gainera zorpetzea infinitura luzatu ezin daitekeenez, eta atzetik ere zorpetze publikoa oso handia denez, uste dut zerga tasa hori behintzat mantenduko dela. Eta Frantzian betetan aipatu dugu, eta gogoratzearren, Bruno Le Maire, ekonomia ministroaren hitzak pasatzen egunean, parlamentuan hitz egiten Amerikako estatu batuen inguruan, eta Amerikako estatu batuen paperaren inguruan, kasu honetan energiaren inguruan hitz egiten zuen, eta salatu zuen, nola saltzen zuten energia garestiagoa Europari, baina nik uste dut momentu honetan Amerikako estatu batuak nahiko eroso dagoela biziari garen egoerarekin, nola ikusten ari dagoen Europar batasuna krisi sakonean sartzen ari dela, eta krisi sakona ez da soilik ekonomikoa, Europar batasunaren krisi sistemiko baten sartzen ari da, Europa eta Europar batasuna, biek, eta fokoa ere igo behar dugu pizkat. Nork irabazten du joku honetan eta nork galtzen du. Eta galtzaileak daude leku askotan, baina irabazleak ere badaude eta asko. Ze Europa gainbera doan bitartean, estatu batuak erlatiboki bada ere hobeto ikusten du bere burua eta ikusten du bere gainbera ez dela hainbestekoa eta oraindik mundu unipolar hori mantendu aldauela ikusten du. Beraz, gako asko dira, bada hemen ditugun grebak, baina bada ere Biden eta beste batzuk hartzen dituzten erabakiak. Eta gero kontuan hartu 2008ko krisian, askotan aipatzen zela Europa, bi abiaduretako Europa hori, ez? Nolabait, Europa bat krisian ez zegoela, iparraldeko herrialdeak eta Alemania motore bezala, baina hegoaldeko herrialdeak bai Grezia, gertatu zen guztiarekin, Espainiar estatua, Portugal, Irlanda, Italia. Claro, orain begiratzen baitugu zeintzuk diren diskurtsoak eta errelatoak, momentu honetan bi abiadurako Europa hori ez dago. Eta hori ez da positiboa, hori da negatiboa, zergatik. Benetan Europar Batasuneko proiektu guztia globala gainberan dagoelako. 2008koan nik uste dut lehenengo episodioa, kapituloa izan zela, gainbera ekonomiko eta politiko horretan. Eta momentu honetan, Alemaniak ezin du errua bota hegoaldeko herrialdei, Alemania bera dagoelako kolokan, bai bilakaera ekonomiko eta politikoarengatik eta baita ere Ukrainako gerraren ondorioz gasaren garrantzia Alemanian bereziki garrantzitsua delako. Testuinguru guzti honetan Eustatek kaleratu du informe bat ere, testuinguruaren ondorioetako baten isla izan daitekeena, ezta? Eta horixe da, hain zuzen ere, ostatu zentroetan eta jantoki sozialetan hartatutako etxerik gabeko pertsonak bikoiztu egin direla azken 10 urteotan. Horiek bakarrik
ostatuetan eta jantoki sozialetan antzemandakoak. Noski gero abanikoa askoz ere zabalagoa da, baina gutxienez, aipatu bezala, bikoiztu egin dira 10 urtean honek behintzat argazki bat ematen digu, ezta? Ezin den egoera. Azkenean, eta Gurutze Gorriak berak esan du lehen 6 hilabetetan banatzen zuten janaria, urte baten banatzen zuten janaria, 6 hilabetetan banatu dutela. 10 urteko epeak emoten duzko aukera ikusteko nola atara ginen krisi horretatik, 2009ko krisitik. Ze hori asko, hori aipatu behar dugu eta hori kontuan hartu behar dugu. Ematen zuen atara ginela eta nahiko desent atara ginela soldaten igora batekin, inkluso COVID-atik atara ginenean nola enpleguan emoten zuen, berri honak jasotzen ginituen soldatetan eta bat, baina masaren edo populazioaren parte handi batek, bai atara da krisitik, baina trukean, eta ez dakit trukean baina aldi berean gitzenez, beste masa nahiko handi bat, ez hain handia, baina gizartearen parte handi bat, pobrezian geratu da edo pobreziara mugitu da. Hau da, bai, egia da hor, klase ertain txiki krisitik atara zala, ertain altu eta altuak oso ondo atara ziren, edo ez ziren krisian egon zikera, baina beste asko, hor, ertain txiki horiek asko zetzarago daukate orain lehen baino. Eta hori, aurrera izatatik kanpo geratzen hori da. Hau nik askotan entzun diot Joseba Zalakaini hitz egiten dagoenean nola desberdintasunak areagotzen ari diren, baina bereziki dela piramidaren edo eskalaren beheko partean dauzenak gero eta txartuago daudela. Eta horietarako zer daukagu herri honetan, RGI bat ikusten duguna pobretzetik ezaituena ataratzen. Dekogu azten kasuan, aholkulari edo kontseilari bat esaten dagoena, 800 euro baino gitzeago gatik aurkitu alduzula pisu bat guzurra danean. Dekogu, zer daukagu, zer eskaintzen digu jende horri. Ikusten nahi gara, Eusko Jaurlaritzatik hartzen nahi diren neurriak ez diren nahikoak pobreziarekin amaitzeko. Eta pobrezia da ez da soilik errenta gutxiko jendea. Da, jendea joan behar dana hori, zerbitzu oso espezifiko batzuk eskatzera bere biziraupenerako beharrezkoak direnak. Eta hori oso larria da. Aipatutako neurri guzti horiek, aipatu duzu ez direla nahikoak izaten ari, arrakala geroz eta handiagoa dela, aipatu dituzu klase ertainak ere kontzeptu hori erabilita, agian esan dezakegu ere iruditzen ari dela dagoeneko, bi poloen artean, ez dakit, erantzuna politika instituzionaletik etorriko ote den, zer uste duzu, Mikel? Nik eustateko ikerketa edo informe ez dut irakurri, baina egia da ere Eusko Jaurlaritzak 2 urtez behin pobreziaren inguruko inkesta bat ateratzen duela eta hor datuak azkeneko informeak ikusita oso larriak direla eta tendentziare larriagoa dela. Uste dut hor aldaketa kualitatibo bat eman zela azkeneko krisian. Eta da, lehen bazirudien enplegu bat izateak pobreziatik ateratzen zintuela, ez? Nolabait enpleguak bermatzen zuen, bai maila ekonomiko baino, baita ere maila kulturalean, pobrezian ez egotzea. Hori 2008ko krisian amaitu zen, nolabaiteko kontratu sozial hori, arlo ekonomikoan, amaitu zen. Egia da lehen ere bazuela langile pobreak, batez ere emakumeen sektorean, emakume askok lan egiten zuten, enplegua zeukaten. Eta ez ziren bizi maila minimo batera iristen, baina 2008ko krisian hori helarazi zen edo zabaldu zen kapa edo sektore askoetara. Eta momentu honetan aplikatzen ari diren nolabaiteko laguntzak edo erreformak uste dut nolabait lehengo paradigmatik edaten dutela, 2008ko krisiaren aurretiko paradigmatik edaten dutela, zebeti jartzen da fokoa enplegurik ez duen horretan, errenta bat bermatzen, RGI izan daiteken bezala, edo enplegua bilatzen, baina askotan ez da jartzen fokoa enpleguaren ikuspegi horretan edo lanaren ikuspegi horretan. Eta Eusko Jaurlaritzak edo instituzio publiko esaten dute, eskumenik ez dagoatela merkatu pribatuan eskua sartzeko eta hor errentak igotzeko. Orduan, claro, edaten badugu lehengo paradigma kultural edo politiko horretatik, nekez artikulatu daitezke gaur eguneko erantzunak edo erantzun baliagarriak. Egia da RGIak adibidez, enplegatzen bazara laguntzen zaituela ere, nolabaiteko maila minimo bat batera iristen, baina maila minimo hori irreala da. Momentu honetan bizitzaren garestitza ikusten badugu, bai etxe bizitzaren arloan, baita oinarrizko produktuen arloan, minimo hori ez da iristen bizitza minimo edo duin bat izateko.
Bai, azkenean, pobrearen ere izaera eta kontzeptua aldatu egin zen eta geratzean. Ez da soilik working poor horrengatik, langile pobre horiengatik, baina baita ere pentsionisten kasuan, umeen eta emakumeen kasuan. Nik uste dut, Espainiako gobernuak hartu duen neurri egokiena eta behitu zenbat kostata hartu zuten, izan zala bere garaian soldata minimoaren igoera. Soldata minimoaren igoerarekin saiatu ziren bereziki hori, paradigma zahar hori berraltzea. Eta ikusi dugu oso neurri garrantzitsua izan zen, baina ez da nahikoa. Eta are gehiago ez da nahikoa hemen nun bizitzaren balioa gero eta Espainiakin konparatuta handiagoa den, eta are gehiago, inflazioaren eta azken urtearen dinamikari ikusita. Pasan egunen eztabaidatu zen, Eusko Jaurlaritzan, soldata minimo bat, propio baten beharraren inguruan. Eta hori oso interesgarria da, egia da, eskumenak ditugun ala ez oso eztabaidagarria dela, baina hori kontuan hartuta bai hartu aldera beste erabaki batzuk RGaren inguruan eta beste diru laguntzen inguruan, eta gero, ez diogu gure buruari engainatuko. Espainian boskatzen diren gauzak, hemengo alderdiek ere boskatzen dituzte. Eta bakoitzaren jarrera ere ikusten dugu, eta bakoitzaren diskurtsoa ere ikusten dugu. Eta ez dakitzen bat enpresa itzeko ziren soldata minimoa egotzagatik, eta spoiler, ez dira itzi. Berez, pakto de rentas bat egoten bada horretara joan behar da begira. Jakinda paradigma zahar bat dala, eta seguruenik partze bat bezala baliogarria izango dela. Etorkizunean ez dela nahikoa izango, eta ez dela nahikoa izango lanaren estrukturazio propioarekin eta lan enplegu bera polarizatzen ari dako. Daudelako gero eta enplegu tzar edo kualifikazio gutxiko enpleguak eta gero eta kualifikazio handiko enpleguak. Eta jende asko saltzen nahi da, bigarren enplegu horietan soldata honekin edo baldintza kilikolorekin, baina segurenik soldata honekin, baina gero eta jende gehiago saltzen nahi da enplegu horietan lanaren soziologian ditzen dizkiete inkluso jobs, hau da, enplegu zaborrak, eta gero eta jende gehiago lan egiten du hortan, eta hori, bai, soldatari dagokionez eta rentari dagokionez, bai, bizi baldintzari dagokionez, bai, langileen edo orokorrean pertsona horien autoerrealizazioan eragina dauka. Beraz, enplegua ja ezin da izan paradigma epertain luzean. Hori ere kontuan hartu behar dugu. Ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun, hemen utziko dugu ekonomiaren tarte hau, eta beste gai batzuk ere landu behar ditugu gaurkoan, eta min kronikoari buruz hitz egiten hasiko gara, izan ere badakizue min kronikoa izateak bizitza baldintzatzen duela goitik behera, eta bizikalitate hori hobetzeko asmoarekin ekainean Kongresuko osasun batzordeak irizpen bat onartu zuen kanabisa edo kalamua osasun esparruan legeztatzeko. 6 hilabeteko epean egon daiteke hori martxan, xehetasunak oraindik ez ditugu guztiz, baina behintzat ate bat zabaldu da horretarako. Euskal Autonomia Erkidegoan soilik 3.000 gaixo kronikok jotzen dute kanabisera patologia kroniko horiek arintzeko. Eta hain zuzen ere honi buruz hitz egiteko bat egingo dugu Ekaitz Agirregoitearekin, bera da biologian doktorea, HUko irakaslea ere, eta ikertzailea eta kanabis medizinalaren Espainiako behatokiko kidea ere. Eguerdion, Ekaitz? Kaixo, eguerdion. Bueno, aipatu dugun erregulazio edo balizko erregulazio honek, zein aurrerapen ekarriko lituzke? Beno, espero duguna da erregulazioa lehenengo aurrera eraman behar da, ze gauza bat da, boskatu egin dena, eta gero beste gauza bat da agentziak martxan jartzea, baina ekarriko lituzken aurrerapenak izango liratezke hainbat jenderentzat, farmazian hartu ahal izatea medikamentua, eta baita ere medikuak izatea hori hartu lezakela. Hori gaur egun medikuek oso medikamentu gutxi eman aldizute kanabisarekin eginda, bakarri bi daudelako onartuak, eta printzipioz hori izango litzateke paziententzat gauzarik interesgarriena.
Farmazietan bertan eskuratu ahal izango dutela ez, mediku batek aholkatuta. Izan ere orain, minari aurre egiteko, min kronikoa duzuenok eta landare honen, landare honetara jo nahi baduzue, merkatu beltzera jo behar duzue, ez dago besterik? Bai, orain arte horrela izan da, eta gaur egun, nahiz eta pentsatu gauzak aurrera joaten ari direla, inpas honetan, edo behintzat legea sortzen den bitartean, edo regulatzen den bitartean, jarraitu behar dugu, merkatu beltzera joaten, edo etxean guk gauzak egiten, eta bai, gauza asko ez dira aldatu momentuz, baina espero dugu behintzat, hainbat pazienteentzat, onuragarri izatea erregulazio hau. Ez jakintasun asko dago eta aurreiritzi asko ere gai honen inguruan, zein eratara kontsumitzen da kalamua minari aurre egiteko? Odurik erabilienak izaten dira alde batetik olioarekin, olioan disolbatu sustantziaz, lipidikoa da, eta orduan beharrezkoa da olioa bezalako bidartekari bat, eta tantak hartzea, eta beste alde batetik oso ohikoa da, batez ere esango dugu momentuzko minetarako, edo aguduak diren minetarako, vaporizatzea, lurrun bezala hartzea. Ez horren beste erretzea, ze hori kaltegarria ere izango litzatekelako, baina badaude gaur egun vaporizatzaileak 200 gradura heltzen direnak, eta horrekin kanabisa hartu dezakezula, eta horiek izango liratezke hartzeko bi modurik nagusi. Ez dago inolako ondoriorik kanabisa era horretan kontsumitzeagatik? Albo ondoriorik alda? Albo ondorioren bat izan daiteke, zuk nahi ez duzun zehozer, pairatzea. Imaginatu CBD hartzen duzula, hipotentzioa sortzen duela, eta zuk ez duzula bilatzen hipotentzioa. Albo ondorio bat izango bezala hartu dezakegu, baina inflamazioak entzen baldin badizu, edozein medikamentuk bezala, bere alde positiboak eta negatiboak ditu. Momentu konkretu batzuetarako mina daukan jendearentzat ez hartu behar izatea horrenbesteko opiazioak kanabisa hartu duzulako, albo ondorio gehiago kentzen dituzu, zeren opioideak adibidez albo ondorio asko sortzen dituzte. Orduan, medikamentu bat bezala hartzen duzuna, normalean albo ondorioak sortzen ditu. Kontua da, medikuak baldin badakizki zeintzuk diren, esango dizkizula, eta orduan horiek ekibiteko bitartekoariak edo gauzak egin ditzakezula. Ikusiko da, ea aurrera ateratzen den bide hau ere. Eketxagirri goita, eskerrik asko gaurkoan azalpen guzti hauek emategatik. Eskerrik asko zuei. Ikusi duzu, eztabaida handiko gai bat ere badena, ezta, baina pausuak eta hain zuzen ere batez ere sendagaiaren aldetik ez min kronikoa dutenek behin eta berriro egiten duten eskaera hori delako. Zer uste duzu gertatuko dela? Ez dakit, egia da eztabaida parlamentarioa nahiko sultsua izan zela eta kontra bozkatu zuten bakarra PP eta Vox izan zirela. Uste dut oso modu argigarrian esan duela, edozein sendagaik edo medikamentuk albokateak dituela, eta kanabisa kasunetan ere bereak izango ditu. Eztabaida askotan gizarte mailan ez da kokatzen albokalte horietan edo min horietan, baizik eta ikuspegi kulturalean, ez? Beti erlazionatzen da, edo dugu kanabisa sektore konkretu batekin, erabilera konkretu batekin, eta ohitura konkretu batzuekin, eta ohitura horiek behintzat medikuen eremuan edo osasunen eremuan ez dira horrela ematen, baizik eta beste erabilera batzuk ditu. Egia da herrialde askotan bermatzen dela erabilera eta komertzializazioa eta inkluso azterketa eta investigazioa hori momentu honetan hemen ez da posible. Eta uste dut behintzat ate hori irekitzea positiboa izango litzatekela. Hiru ikuspegitatik alde batetik, erabiltzaileen ikuspegitik, gaixoen ikuspegitik. Beste alde batetik, osasungintza publikoan ere, nolabaiteko beste errekurtso bat egon daitekelako gaixotasunak tratatzerako orduan edo minak tratatzerako orduan. Eta azkenik, sendagaiak ekoizten dituzten enpresen aldetik edo enten aldetik ere, ikerketarako aukerak ireki daitezkelako eta elementu bat ez bada ikertzen, azkenean ezin dugu jakin nola aplikatu daiteken etorkizunen ere. Nik uste dut, kalamuaz edo kanabisaren inguruan hitz egiten dugunean, ñabardura oso importante bat dagoela.
zeitzein aldugu drogen inguruan, eta aisialdirako hartzen diren drogen inguruan, eta medikamentuen inguruan, edo sendagaiaren inguruan. Eta kasu honetan oso argia da. Hemen debatea ez da droga bai, droga ez. Da, sustantzia bat erabili aldan medikamentuetan. Eta ebidentzia zientifikoa argia da, bai erabili alda eta bai onuragarria da. Eta orduan 2022an eukitea eztabaida hau, ea gauna dan, ea txarra dan, ikusten dugunean munduan zehar, opioideak saltzen ari ditugula masan, eta gilegik geurean ere, dapaten ikusten horrelako eztabaida parlamentario beste garai batzuetakoak, eta guztiz kulturalak direnaz, porroak erreko dituzte gaizurik dauzenak, ez da hori, da, medikamendu bat. Eta zein izango da medikamendu horren, ingrediente nagusia. Zentzurretan, ez dakiz egertatuko dan, ze herri hau da, zen prebiziblea, baina zentzazina daukat gure ingurre ikuste begiratuta 11.000 paso aurretik ematen ari dituztena beste herrialdetan, hemen orain dara 20 urteko debate bat dekogunean, evidentzia zientifikoa guztiz baztertuta dagoenean. Ez daten badia zorrako debate zutzu bat baldin bat dekogula, aizealdiagatik hartzen diren drogen ingura, nik ulertzen dut eta horretaz hitz egin behar dugu. Baina, horrengatik, evidentzia zientifikoa hor dago. Guazen evidentzia zientifikoa hori gure legeetan eta gure arautegietan saltzera, ezta? Baina, gian lobby farmazeutikoak ere zer ikusia izan dezake hau atzeratzarekin? Ez dakit, baina lobby farmazeutikoak ere agian izan ditzake kanabisaren inguruko medikamentuak, ez beste negozio eremu bat bezala hartzen badute. Esan duzu herrialde asko aurretik daudela, eta uste dut herrialde asko aurretik daudela, baina gizartea ere nolabait aurretik dagoela. Ez da bai dauek ja, 20. mendekoak izan daitezkela. Baina bai, medikuntzaren aldetik edo osasunen aldetik, baina baita ere, erreparatzen badiogu nolabait, aisialdiari edo drogen kontsumoari edo erabilerari. Orduan, nik ez dut ikusi debate parlamentario nola izan zen, baina ziur nago PP eta Voxeko argumentuak edo argudioak ez zirela izan evidentzia zientifikoaren kontrakoak, baizik eta izan zirela hori errelato kultural jakin baten aldekoak eta ziur nago argudio horiek izan zirela nolabait arriskuen inguruan ez, hau legeztatzen badugu, zer erabilera egin ditzakete, gaixoak direnak eta beraien lagunak, eta apur bat uste dut argudioak hortik joan daitezkela, baina, gizarteak uste dut beste pantaila batean kokatzen duela bere burua. Guztiz, eta horrek eramaten gaitu debate filosofikoago batera. Ez dudala orain irekiko, baina sistema parlamentario baten parlamentuak gizartea ordezkatzen du. Eta gizarteak guztiz aurretik doa zentzunetan. Ez decir, debatea beste bat izan marko zan. Inkluso parlamentarien bizitza pribatuen artean, seguru nago ere. Hau da, horreko debate edo enrokamendu bat eukitea, erabilera terapeutikoaren aurrean medikuak erabakiko du, eta gero egoera oso arraroak sortzen dira. Gero eta gehiago CBD dendak daude non nahi. Eta saltzen dizkizute, olioa, printzipioz atopikoa azalean jartzekoa dana, inork ez du botatzen ia azalean, eta dekoraziorako drogarik gabeko landarea bai. Ni asmatikoan ez dut erretzen, beraz ez dakit oso ondara putatzen dagoen, baina saltzen dizute dekoraziorako eta mundu guztiak daki hori erre egiten dela. Goaz arautzera jada existitzen dana, eta horri emoten logika bat eta eztabaida bat sortzera. Ez dela horren atzean sortzen diren monstruak eta eskutuan sortzen diren monstruak askoz arriskutsuagoak izaten dira. Goaz benetan gizartean dauden eztabaidak edo kezkak mahai gaineratzea eta ez eztabaida absurdoak edukitzera orain dela 20 urte genituenak. Osasunaz ari garela ere, beste lorroburu bat ekarri behar dugu gaurkoan, hause COVID-19arekin garaiarekin lotutakoak eta zahar etxeetan izan zuen inpaktuarekin lotuta, eta hain zuzen ere, Eusko Jaurlaritzak egindako txosten batek argitara eman du dagoeneko jakin baztena, ezta? Horixe, hain zuzen ere, da 5 adinekoetatik bat zendu zela gaitzaren ondorioz Euskal Autonomia Erkidegoko zahar etxeetan, eta ratioei lotu dute egoera hau
hau zuzenean. Atzokoan horri buruz egon ziren eztabaidatzen Eusko Legebiltzarrean, Artolazabalek datuak interpretatu zituen, adierazi zuen, bere ustez ondo jokatu zela, ez zegoela egon inolako aparteko arazorik, eta Nerea Kortajarena, EH Bilduko legebiltzarkideak horrela ere erantzun zion. Entzungo ditugu biak urrenez urren, Beatriz Artolazabal eta Nerea Kortajarena. Interpretazio partzialen eta apriorismoen aurrean, argitu behar da, zentroen izaera publikoari edo pribatuari buruzko datuak ez direla eztabaida ezinak. Nolanahi ere, datuek erakusten dute, zentro pribatuek ez dituztela sektoreko gainerako zentroek baino COVID-19 gaineraiotza maila handiagoak izan. Irmo ziurta dezakegu, hartutako neurriak egokiak izan zirela, egoitzetan utzatzeak saiesteko. Jaurlaritzak, zure sailak, Artolazabal sailburua ez du beste batzuetan egiten duen bezala, honen inguruko ezer publikatu, ez? Zergatik, agian, hilkortasun aldagaien artean, direlako batzuk, zuen esku daudenak, ez? Zuek nesku zegoen horien inguruan neurriak hartzea. Horixe, atzokoan emandako eztabaida hori, datuak hortxe daude, realitatea hortxe ere, ekidin zitezkeen heriotzak izan direlako horietako asko, eta dena den oraindik ere neurriak egokiak izan direla entzun behar izatea, ez? Ez dakit nola ikusten duzuen gai hau? Niri oso esanguratxo egiten zait esatea titulartasunak eraginik ez daukala, baina hurrengo esaldian esatea, edo informeak onartzea bere horretan, langileen ratioak ondoriak dituela eta eragina duela eta faktore determinante badela. Titulartasuna eta langileen ratioa eskutik doazen bi faktore dira. Titulartasuna publikoa da, langileen ratioa txikiagoa izango da, eta titulartasuna pribatua baldin bada guztiz kontrakoa, azkenean titulartasun pribatua duen zentro batek duen helburu bakarra irabaziak lortzea da, orduan geroz eta kostu gutxiago izatea, orduan eta hobeto enpresarentzat. Uste dut pandemiak gairean utzi zuela sistema soziosanitarioaren arrakala guztiak eta muga guztiak, eta askotan hitz egin da ospitaletaz eta eremu sanitario horretaz, baina zaharretxek eta residentziek ere pairatu zutena oso larria izan zen. Eta badago ere bai, bestelako faktore bat eta da, nolabait, gerontofobiaren diskurtso guztia. Uste dut oso arriskutsua dela. Pandemian hartu zen neurrietako bat, erabakietako bat, agian esplizitua izan etzena, baina bai implizitua nolabait zen, 80 urteko pertsona bat dintzen bada, 80 urte dituelako da. Edo pentsioen inguruan eztabaidatzen dugunen ere askotan esaten da, pentsioak kostu bat dira, gizartearentzat, eta kostu bat dira estatuarentzat, inbertsio bat dela esan beharrean. Orduan, uste dute erlato horiek askotan funtzionatzen dutela, eremu oso ezberdinetan eta kontziente izan behar garela hitzen erabileran. Oso esanguratsua delako, hitz bat erabiltzea edo beste bat erabiltzea, eta kasu honetan argi dago. Ander? Nik ulertzen dut normala dela horrelako egoera batean gauzak txartu egitea. Pandemia bat da, inoiztuz espero eta batean dator. Baina, azken urteetan zenbat greba egon dira residentzietan. Eta zer zan eskakizun nagusietako bat. Erratioak jeistea. Berez, orain, eta jasan ezina dara da, zinismo hori, batean konturatu garela, erratioa gutxiagoa, handiagoa danean, arazoak daudela jende nagusia edo jende orokorrean ondo zaintzeko. Kaizo, hori da realitatea eta hori da bat esaten langilek oindala ez dakit, hamarkada bat, ez hamarkada bat, baina 6 urte bai, hasi ziren lehengo greba oran potenteak. Norabiteko onartu beharko dute gauza guztiak ez dena egin. Igual esango dute aldan oberen egin dela, baina ataratzea nolabait arroputz esaten guztia ondo esan dela, erabiltzen txosten baten nahi duzun titularra eta ahazten zein dan puntua eta jarraia komplikatua da. Niri eta adibidez, zamintzen nau bereziki Gipuzkoan, Markel Olano atrasan, Gipuzkoan erabaki zuten jende nagusi guztia Eibarreko ospitalean kokatutako pisu edo solairu soziosanitario batera eramatea. Eta hori saldu egin da, egoera oso on bat bezala eta neurri oso on bat bezala. Gela, solairu hori, gela soziosanitario zen, ez zegoen medikurik gela horretan. Gauetan geratzen zen, auxiliar bakarra,
jende nagusi hori guztia ikusteko. Eta jende nagusi hori guztia txarto jartzen bazan, ez zuten Eibarreko ospitalera jaisten. Hau da, ez zuten hartzen eta Solairo bat jaitzi. Beste ospital batera eramaten zuten. Eta hor eman diren egoerak ez direnak ikertuak izan, eta ez da publikatuak izan, oso gogorrak izan dira, oso ezagunak zonaldean bertan, eta administrazioak ere ezagutzen ditu. Eta hor, inor ez da saltu. Nik ulertzen dut, gauzak ez zin direla perfektu egin horrelako egoera batean. Baina, kritika eta autokritika, hobetzeko bada ere beharrezkoa da. Informe bat daukagu, zer gertatuko da informe honekin. Sartuko da kajoi batean eta hor gertuko da. Punto. Eta pena bat da, ratioen inguruan, berriz ere langileak greban jarriko direnean, ratioen inguruan eztabaidatuko dute eta musin egingo diote gai horri. Daukagunean, txosten bat oso argia esanez, ratio eta hilkortasunaren artean, korrelazio bat dagoela. Horretarako ez egin ikerketarik, ez egin txostenik eta ez egin ezer dana berdin jarraituko bada, ez dauka zentzu askorik, ez da? Bai, izan ere txosten honek bultzatu beharko luke aldaketan, ez eta pandemiaren gorenean ez egonez, beste hainbat gaitz eta zaintzaren muinara alduta ez, ratio horiek jaisteko aukera bat izan daiteke egoera begi aurrean izatea, Mikel? Nik errepikatzen dut, uste dut larriena dela, nolabait, ratioen eztabaida eta titulartasuna banatzea. Osea, bi eztabaida independiente bezala tratatzea. Ze hor benetan ikusten da zein den Eusko Jaurlaritzaren apostua. Behin eta berriro esaten denean titulartasunak eraginik ez daukala, esan nahi du, implizituki, gure eredu aldatzeko borondaterik ez daukagu. Hau da, hartu zen erabaki bat, zerbitzu sozial publikoak ziren horiek privatizatzeko, bai kontzertatu edo guztiz pribatu bilakatzeko, eta hortik ez gara aterako, hori da nolabait errepikatzen ari den mantra, bai informe honen konparazentzia publiko horretan, baina baita ere pandemiaren ondoren egon ziren konparezentzia publiko horietan. Euskal Herria oso ezberdina gauza askotan, eta honetan uste dut ere bai, estatuko beste leku batzuetan erresidentzien gaia pilpilan egondare bai, baina egia da hemen ere elaren aldetik eta beste sindikatu batzuen aldetik, grebak oso ohikoak izan dira, baina ez hori bakarrik, baizik eta erresidentzietan dauden, zaharren familiarrak edo senideak ere antolatuta daude, lau erakundetan, orduan, nolabaiteko kontzientzia sozial oso handia existitzen da gai honen inguruan, ze geroz eta familia gehiago dira, beraien zaharrak edo beraien senideak horrelako zaharretxetara eramaten dituztenak. Eta azpian egon daiteken eztabaida, eta uste dut ere pertinentea dela mahai gainen jartzea da, titulartasuna zaratago ere, ze zentro eredu nahi dugun. Ze askotan bilakatzen dira gure senideak nolabait aparkatzeko zentro bat eta behidaz azteko zentro bat. Eta uste dut gerontofobia horretatik tiraka nolabait gure zaharrek ere merezi dutela bizitza duin bat eta beraien bizitza bukatzeko forma duin bat. Eta ez dute esaten zaharritxak ezinik existitu behar, uste dut guztiz beharrezkoa direla. Gainera, reparatzen badigu piramide demografikoari geroz eta zahar gehiago ongo dira eta zaintza lan gehiago. Baina uste dut hor, eztabaidat eman behar dela, bai familien aldetik, instituzio publikoen aldetik eta langileen aldetik. Ze bestela, eredu honekin jarraitzen badugu, insostenible izango den egoera batera iritsi gaitezke. Eta gainera, instituzioetatik, hau da, guztion diruetatik, ordaintzen danean, ze pribatuak oso gutxi dira eta normalean kontzertatuak aurkituko dira. Oso desberdina da, Bizkaian, Araban eta Gipuzkoan oso desberdina da modeloa, baina bereziki Bizkaira begira Gipuzkoan gero eta gehiago eta Araban gero eta gehiago kontzertatuen eredua inposatzen ari da eta handitzen ari da. Eta pentsatzea guk ordaintzen dugun zerbitzu bat, segun eta zer nolako diru sarrerak izango dituzun, hobeagoa edo txarragoa izango dan, edade horrekin, tela. Horretaz gain, makroerresidentziak existitzen direla eta orainik ere oso ohikoak direnak, eta bertan ematen diren arazoak, ratioak, egoerak eta horren dara gitzi ikusi genuen Espainiako udaletxe batean, pertsona nagusi bat erresidentzen daguna saltzen nolakoa zan bere egoera, baina segurenik hemen, zenideak entzun da, jende nagusi bat baino gehiago entzungo bagenu nola dagoen horrelako lekuetan, ere oso harrigarriak izango litzatekeela. Eta lege aldaketa bat egon da, egon zen, hau baino lehen, non bultzatzen zirela erresidentzia txikiak eta familiarragoak, baina piramide demografikoa ikusita gero eta gehiago beharrezkoak izango dira, eta deszentralizazioak ere ekartzen dau, langileen gane, zenbat langile egongo diren, zen lan baldintzatan, zer ratioekin, ze instalazioetan, beraz, eta hori guztia, estrategikoa baldin bada, eta nik uste dut, zintzoa izan da, oso estrategikoa dela, horrek guztiak behar du nolabiteko antolakuntza bat. Eta horrelako antolakuntza makroa egiteko bakarra
instituzioak dira. Ez dira enpresa pribatu batzuk. Diru asko irabazten, edo katolizismotik bizi diren hainbat erakunde, diru itzela jasotzen dutela honengatik. Hau ez da negozio eredu bat. Hau da, benetan, gure piramide demografikoari begira, benetan, eremu estrategiko bat, eremu soziosanitario bat, eta ezin dugu planteatu Eusko Jaurlaritzako azken etorkizunerako estrategia komertzialak eta laboralen inguruan beste merkatu sektore bat, ez. Hau ez da diru ataratzeko sektore bat. Hau izango beharko litzateke gure jendea zaintzeko beste sektore bat. Mezu horrekin amaitu behar dugu gorko solasaldia. Eskerrik asko Mikel Alvarez eta Eneko Ander Romero beste behin gurean izategatik, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suarez lankidaren eskutik ondizan.